Hombre, yo desde pequeña siempre he hecho deporte. Mi aita tenía un equipo de ciclismo y fui con él y una vez vi que había una chica que andaba en bici y dije, pues yo también quiero. Y empecé al principio como un juego hasta ahora. Ba, anaiei esker, ez? Egun baten etorri zan etxea esanez, ba, Ordiziko txirrinduleri eskolan apuntatu zala, eta bueno, ba, nik atzetik. Nire aita nahi zan apuntau baletera, nekan 5-6 urte orduan, eta orduan irakasleak pega jarri zetzan, esaten zen neskendako zala edo. Eta bueno, ba, hortik ba, kung fura apuntau zetzan. Gero egin neban esku pelota, eskubaloia, futbola, role eski, bueno, eta azkenean, bueno, jabalina atletismo beitzenan orduan, eta azkenean ja gaur egun ba, jabalina. Yo de familia, la verdad que ni me dieron la opción, no sé. Yo, ya fue cuando me enteré, ya esquiaba. Bai badauket gogon, ba, aman osaban bat, edo hola jartzen zan da, bueno, motikoa, ba, bizikletan bai, baina neskea nola jarriko zu ba, bizikletan da. Yo creo que en todos los deportes que no sean fútbol tienes que tener la ayuda de los aitas o una influencia para empezar. Eta gurasoi izan nienen, ba, entrenamentu batean nijola, lehenengo galdetu ziaten aber softbola zer zan, a ber ze egiten nun hor nik. En realidad los padres no quieren que te dediques al deporte, dicen, es que no veo... Y es normal, ¿eh? Porque al final es algo que es incierto, que necesitas muchísimo esfuerzo, mucho tiempo, mucho esfuerzo. Tema estudios también. Claro, los padres que quieren, dicen, bueno, yo preferiría que estudiase, que... Que sacase buenas notas. Exacto. Nik uste dut bai aldatzen ari dala eta geroz eta onartutzago daula edozein neska mutil edozein kiroletan sartzea, ez? He visto a chicas jugar a fútbol, he visto a chicas jugar a rugby, por ejemplo. Neskak futbola jolastu eta umiak, mutila panpinakin jolastia nik ja normaltzat ikusten dut, osea, pixkanaka, gu ere mentalia aldatzea baldin badugu, hurrengoak ere ja aldatu aukiko dute, orduan.